Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur funtzio kuadratikoak ikusiko ditugu. Aurreko bideoan ikusi genuen nola funtzio kuadratikoetan m bat berdin m bidenean funtzio hauek paraleloak izaten die. Demagun, funtzio hauek horrelakoak baldin badie, bigarren funtzioa beti paraleloa izango da. Holan, horrela, beti paraleloak. Kasu honetan ikusiko dugu kontrakoa. Ikusiko dugu nola m bat berdin minus oso garrantzitsua beti hau, sinua minus bat zati m biden funtzio hauek perpendikularrak izango dien. Gogoratu, funtzio kuadratikoak beti ekuazio hau jarraitzen dutela. I berdin m isa gehi n, non m beti malda den, aurreko kasuan bideoan azaldu nizuen moduan demagun m angelu antzerakoa dela, eta n ordenatu jatorria. Hau da, i ardatza ze puntutan mosten dagoen. I ardatza. Kasu honetan, minus bi isa gehi bi. Ordenatu jatorria n bi izango litzateke, beraz jakingo dugu funtzio horrek puntu honetatik pasatzen dela. Beraz, beti bezala, goazen puntuak emutera. Lehen puntua, 0. Saiatu beti ematen puntu errezak, zueko lan zuzenan egiteko eta denbora ez galtzeko. Beti zenbaki 0, bat, minus bat, bi, hortik oraia normalean ekuazioak asko zailtzen dira. Beraz, isa 0 ematen badiogu, i bi izango da. Beraz, bagenekienez ja, funtzio hau kuadratikoak hori delako bere ezaugarri bat, puntu honetatik pasatuko da. Beste puntu bat, zenbaki errezak. Beraz, minus bi gehi bi, 0 izango da. Beraz, bat puntuan, hau izango izateke. Beraz, gure zuzena, puntu hauetatik pasatuko da. Bi puntuken ja, zuzen bat egin dezakegunez, bi puntu hauek izango genituzke, eta hemendik pasatuko da. Beste bat nahi diogula emun adibidez minus bat, eman genezake, eta izango litzateke bi gehi bi, lau. Minus bat puntuan, hemendik lau, bi, hiru lau, ikusi dugu, kasu honetan funtzioa ondo dagoela. Hau da, grafika. Bigarren adibide hau. I berdin bat zati bi isa gehi bat. Beti bezala, guazen 0 zenbaki ematera, errezena delako. Dakigu, bat puntutik pasatuko dela, ordenatu jatorria, hau da n. 0. Ematen badiogu, i bat. Beraz, isa, hemendik pasatuko da. Eta dakigunez ja, ezaugarri bat dela, zuzenean egin dezakegu ja, kasu honetan hartu, eta funtzio honi perpendikular bat bota. Baina guazen ikustera hau egia edo gezurra den. Beraz, kasu honetan bat ematen badiogu, izango dugu 0, beraz, hobeto kasu honetan zenbaki osoak emate ba. Beraz, bi ematen badiogu, ez da gondo marrasten, bi ematen badiogu, izango litzateke, bi zati bi bat gehi bat, bi izango litzateke. Bai, hori, ondo dago. Beraz, isa bi, ibi, beraz, puntua izango litzateke, puntu honekin batuko genuke, eta ikusten duzuenez, funtzio hauek perpendikularrak die, beraz, hau ikusi dugu eta frogatu dugu egia dela. Aurreko bideoan ikusi genuen m bat berdin m bi funtzio paraleloak diela, eta m berdin bat zati m bi negatiboa oso garrantzitsua sinua funtzio perpendikularrak diela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.